Kaixo, gu, Aizea, Usue eta Olivia gara. Eta gaur urdaiazpiko kroketak egingo ditugu. Erabili ditugun osagaiak hauek dira: gurina, tipula eta olioa. Esnea, ogi birindua, irina eta gatza. esnearen guztoko botila mililitroetan, pisua, eta urdaiazpikoa. Lehenengo erditik moztu behar dugu eta lehen aldeak. Eta gero azala kendu. Azal guztiak kendu behar da. 200 gramo tipula erabili behar da. Horrela moztu behar da. Eta gero horrela moztu. Bi tipula erabili ditugu. Eta orain sartagin batean jarri behar ditugu. Horrela. Gu 1000 gradutan jarri dugu. Eta orain, irina pisatzen dugu. 200 gramo heltzera arte. 100 gramo gurina. 150 gramo serrano jamoi. Tipula horrela dagoenean urdaiazpikoa botako diogu. Hau plater batean jarri dugu eta hau da kroketaren betea. Eta orain bezamela egingo dugu. Orain gurina jarriko dugu kazolan. Gurina hartuta irina jarriko dugu. Orain 750 mililitro esne. Eta kaserolara bota. Pizkanaka, pizkanaka. Horrela dagoenean, Hau botatzen dugu. hau bandejan jartzen dugu eta sakabanatzen dugu. Hau poltsa batekin estaliko dugu. Eta osgailura eramaten dugu.